Gaur egun, plastikoa objektu mota guztietan agertzen da, eta plastikoa hondakinen kopuru handi bat da. Honentzako alternatiba bilatu dugu eta plastiko biodegradagarri bat egitea izan da. 3 plastiko mota ezberdin egingo dituguz, bat arrain janariarekin, beste bat haziekin eta beste bat plastiko normal bat. Arrain janaria duen plastikoa itsasoan amaitzen duenean, disolbatzen denean, arrain janaria bakarrik geratuko da eta modu honetan arrainak elikagaia izango dute. Haziak dituen plastikoa lurrean amaitzen duenean, euri-urarekin plastikoa disolbatu egingo da eta haziak bakarrik geratuko dira eta haziak urarekin batzen direnean haziak haztea sortuko du eta modu honetan landareak hasiko dira. Esperimentu honetarako 3 hipotesi formulatu dituguz. Lehenengoa, plastikoa uretan disolbatu egingo dela eta haziak eta arrain janaria bakarrik geratuko direla izan da. Bigarrena, plastikoa solodia egiten bada ez dela disolbatuko guztiz edo asko kostatuko dela disolbatzea izan da. Eta azkena, plastikoa estetikoki ondo geratuko dela izan da. Eta hauek izan dira gure 3 hipotesiak. Gure proiektua 4 GIH helburuekin lotu dituguz. Lehenengo, 6. izan da, ur garbia eta saneamendua. Gero 13. klima babesteko ekintza. Gero 14. itsaspeko bizitza eta amaitzeko 15. izan dela lehorreko ekosistemetako bizitza. Plastiko biodegradagarriak hainbat abantaila ditu eta desabantailirik ez ditu. Eta plastikoak arazo asko ekartzen ditu mundura, adibidez berotegi efektua handitzen du eta itsasoan degradatzeko 400 urte inguru behar ditu eta zabortegietan 1000 urte. Eta proiektu honetan 3 plastiko biodegradagarri sortuko dituguz. Lehen esan bezala bat normala izango da, beste bat arrain janariarekin egingo dugu, arrainak dauden lekuetan amaitzean elikagaia izan ahal izateko, eta beste bat martorriaren haziarekin. Plastikoa lurrean amaitzen duenean, euri-urarekin haziak hazteko eta landareak sortzeko. Eta plastiko hauek urarekin orduetan degradatuko dira, eta plastikoak basoak egiteko ez du balioko, baina poltsak bai. Ondoren, esperimentazioan, material ezberdinak behar ditugu esperimentu hau egiteko. Lehenengo izan da ur distilatua, 40 mililitro behar dugula, ozpin zuria, 4 mililitro, arto almidoia edo maizena, 4 gramo, gliserina vegetala, 4 gramo, gero arrain janaria eta azkenik martorriaren haziak. Ere tresna ezberdinak behar ditugu hau egiteko, eta izan dira bero plakak, kasola, espatula, albal papela, pipeta, katilua eta balantza. Aldagaiak izan ditugu, menpekoa eta azkea edo independientea. Menpekoa plastikoak ekosisteman duen eragina izan da, eta azkea edo independientea plastiko mota izan da. Pausak izan dira hurrengoak, lehenengoa izan da osagaien kantitateak neurtu, bigarrena izan da osagai neurtuak katiluan jarri, 3. izan da katiluan guztia ondo nastatu, 4. izan da nastea kasolara pasatu, 5. izan da kasola bero plakan jarri eta 5 minutu itxaron, 6. izan da nasteak loditzerakoan haziak edo arrain janaria bota. 7. nahasteak albal paperean zabaltzea, eta azkenengoa izan da 1-2 egunez nahastea lehortzen utzi. Ondorioak hurrengoak izan dira. 3tik 1 bete da. Lehenengo hipotesiari buruz, hazien plastikoari arrailak sortu dira. Hau da, ez da hipotesia bete. Besteak hobeto geratu dira. Hau da, honen kasuan bai bete da. Bigarren hipotesia ikusi dugu ez dela bete. Ordu bat baino gehiago behar izan dute biak disolbatzeko. Arrain janaria plastiko zatiekin geratu da. Hau da, ez du hipotesia bete. Eta hemen ikusi alduzue plastiko bakoitzak zenbat disolbatu den minutu bakoitzean. 3. hipotesia taulekin ikusita plastiko fina lodia baino arinago disolbatu da. Horrek esan nahi du hipotesia bete dela. Emaitzak honek izan dira, arrain janariaren plastikoa estetikoa geratu da, hazien plastikoekin konparatuta lodia da eta ilunena ere. Gero daukagu plastiko normala, gure ustez estetikoena dela,
lodiena eta asko kostatu zaio disolbatzen. Eta azkenik hazien plastikoa oso fina geratu dela eta erraz disolbatu egin da eta arrailak sortu dira.